Egunon, ongi etorriak magazinera, gaur apirilak 8 bi elkarrizketa izanen ditugu. Lehenik eta behin Mikel Mundiainorekin egonen gara, bera Sareko Nafarroako arduraduna da, eta presoen osasunaren inguruan ibiliko gara solasean, eta gero Angel Rekalderekin, Abarraldeko kidearekin egonen gara, Nafarroako 800. urteurrenaz horren harira, Hernanin egin dituzten jardunaldietaz solasteko. Az gaitezen lehenik efemerideekin. Apirilaren 8an, baina Kristo aurreko 863an, Siddhartha Gautama, Buda, budismoaren sortzailea jaio zen. Urte andana beranduago, baina egun berean, 1909 urtean, Erresuma Batuak eta Frantziak entente kordiale osatu zuten. Itun hau, Ingalaterra eta Frantziaren arteko aliantza sistema baten eraketarako oinarria izan zen. Hauei, Errusia Batuko zitzaielarik eta ondoren Amerikako Estatu Batuak. Lehen Mundu Gerran, entente hirukoitza bezala ezagutzen dena da. Beranduago, 1963an Pablo Picasso hil zen. 1988ko apirilaren 8an, Indiak Union Carbide salatu zuen Bhopaleko istripuengatik. Bertan 2000 pertsona hil ziren eta beste 200.000 zaurituta geratu ziren. Eta duela ez hainbeste 2003an Bagdaden Jose Couso, Telecinco Espainiar Telebista kate pribatuaren kameralaria eta Taras Prostiuk, Reuterseko kazetari ukraniarra hil ziren Estatu Batuetako armadak Bagdadeko Palestina hotelari egindako erasoaren ondorioz. Eta orain pasa gaitezen lerroburuak ikustera. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berria albistegira, gaur apirilaren 8a da, ostirala, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Aroztegiaren obra gelditzeko egindako ekimenetan parte hartzeagatik 7. persona bat deklaratu du Iruñan. Nafarroko gobernuak etxabakoitzeko udalaz gaindiko plan sektorialen etxe bizitza babestua handitzea planteatu du. 6.724 etxe bizitzatara iritsi arte, hasieran aurreikusitakoa baino ia 1.800 gehiago eta merkataritza azalera handiak murriztea. Jarkobeko bombetatik Donestebeko lasaitasunera. Euskal presoen osasun eskubideak aldarrikatu dituzte osasunaren nazioarteko egunean. Baztango udalak aurkeztu du Elizondoko Zarretxea berritzeko proiektua. Iruñak hiriaren hegoaldeko bizikleta ardatza osatu du Nafarroko Unibertsitate Publikoa Taxoare Sadar eta Katalunia kaletatik inguratutako duen Bazkakotx 7 kilometroko ibilbide batekin. San Bartolome gotorlekuak ateak irekiko ditu apirilaren 9an aste santuko oporraldia dela eta gotorlekuetako turismo jarduerek bat eginen dute hiriko eskaintzarekin jaiegunetan. Zutagar taldeari buruzko Sua liburua aurkeztuko dute gaur Ansoaingo antzokian arratsaldeko 8an. Aroztegiaren obra gelditzeko egindako ekimenetan parte hartzeagatik 7. pertsona bat deklaratu du Iruñean. Joan gaitezen orain agendarekin. Gaur Kerobia taldeak joko du Zentral Cafe antzokian Iruñean. Hilak izeneko album honekin Kerobia itzuli da. Era berean gaur Arangurenen Magia, Aroa eta Mirariak Asier Kidamen eskutik izanen da. 7etan berriz Lilo musika taldeak joko du Iruñeako geltokian, modu akustikoan. Egun berean, Antsoainen 8etan, Sua komikia aurkeztuko da Zutagar taldeari omenez. Bihar apirilaren 9an larunbatean, Gatiburen kontzertua 6:30 Iruñako Kafe Zentral antzokian. Egun berean, larunbatean, Nora zoaz Kalamiti antzerkia Labagunean. Antzezlan familiarra Kaktus antzerki konpainiaren eskutik. Nafarroako antzerki eskolak Zitzat obraren aurkezpena hartuko du,
2021 urteko aurrentzako antzerki testuen lehiaketako irabazlea. Emanaldia erran bezala apirilaren 9an, 6etan. Egilea Pablo Barrios da, zuzendaria berriz Xavier Artie da. Larun batean ere Antsoainen aurretan erabeen garuna hitzaldia izanen da goizeko 10etan Antsoaingo antzokian. Nola egin garapen osasuntsu baterako akonpainamendua? David Castilloren eskutik hitzaldia. Ameketan arte laborategia Zibibox Jus Larrotxan, Iruñean. Artistari buruzko esperimentazio tailerra izanen da. Larun badarekin bukatzeko, 12:30 aurrentzako antzerkia Zibibox Mendillorrin, Ludens izeneko antzerkia egonen da. Igandean, apirilaren 10ean, 6etan, Mr. Link jatorri galdua filma Zizur Nagusiko kulturetxean aurrentzako zinea izanen da. Eta igandean Atarrabiako kulturretxean antzerkia, Heresia, Lurra harin bekizu ama, arratsaldeko 7:30. Ikusi ditzagun gaurko egunkarien azalak orain. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Etxabakoitzeko geltokiaren ondoko planak merkataritza etxebizatzearen truke aldatzen du. Horixe da lerroburu nagusiaren bidez adierazi dutena. Azaltzen dutenez, 11.733 igotzen da erresidentzia eskaintza, 160 babestua. Faseka eta eskaeraren arabera egingo da. Ez dago HTaren atzerapenearen edo Huntsmanen lekualdatzearen mende beraz. Beste lerroburu batean, gorriz, Nafarroak etxebizitza babestuen alokairuaren igoera mugatuko du. Argazki nagusian berriz Pedro Sánchez Marruekoseko Mohamed VI erregearekin bilera batean ageri da, eta deskribapenean. Sánchez kongresuaren bermerik gabe bildu da Marruekoseko erregearekin. Bertze berri batean, Nafarrak oso ongi batekin kalifikatu dutela osasun bidea nabarmendu du Diario de Noticiasek. Diario de Navarrara pasako gara orain, lerroburu nagusian Sánchezek eta Feijóok talka egin dute neurri ekonomikoetan, baina botere judiziala negoziatuko dute. Azalpenaren arabera, presidenteak kasado baino irekiago ikusten du PPko buruzagi berria akordioetan. PPko buruzagiaren ustez, bilera adeitsua da, baina ez oso emankorra. Argazkian Etxabakoitz ageri da. Etxabakoitzen lehen planoa, Inkinasa ezkerraldean duela, eta Zizurren, atzealdean, artean garatuko da abiadura handiko trenaren etorrera, Iruñera lotzeko hirigintza plana. Argazkiaren lerroburuan, Iruña, 11.733 etxebizitza, HTaren garapenaren alde. Nafarroako gobernuak eta Iruña, Zizur eta Zizurtzendeako udalek hirigintza planari heldu diote berriro, 11 urte baino gehiago langabezian egon ondoren. Goazen gara egunkariarekin, lerroburu nagusian, Fina Lizerazu eta Manu Kabakas, Inigo Kabakasen gurasoen hitzak ageri dira. Guk ez dugu ez egia, ez justizia, ez erreparaziorik izan. Argazki nagusian Gasteizeko parlamentuko parlamentarioak ageri dira eta honela dio deskribapenak. Hizkuntza legerako oinarriak onartu ditu parlamentuak. Bertze lerroburu batzuetan, Kiebek arma astun gehiago azkarra entregatzeko eskatu dio NATOri. Europar Batasunarentzat errezagoa dirudi ikatz errusiarra alde batera uztea, baina gasa zailago. Eta azkenik, Espainiako Kongresuak Saharari buruzko erreferenduma babestu du. Berria egunkarira pasa gaitezen. Lerroburu nagusian zera nabarmendu du berriak. Eusko Legebiltzarraren mezua eta agindua beteko ditu Jaurlaritzak hezkuntza legean. Diotenez, ezustekorik gabe, 4 alderdi nagusien botoekin onartu dute hezkuntza ituna osoko bilkunan. 78 alde eta 7 aurka. Bertzeak bertze, euskara ardatz izango duen sistema eleaniztuna ezartzea bildu dute akordioan. Argazki nagusian, armagabetze eremua dioen kartel bat ageri da eta deskripzioan aro armatuaren zilegitzea. Bertze argazki batean, korrika,
mendebaldea atzean utzita. Bizkaitik Gipuzkoara sartu da Bart korrika. Bizkaiko kostaldean harrera jendetsua izan du lasterketak. Eta azkenik, betiko moduan, Euskal Herria Irratia, berri nagusian, Jimenok hitzeman du 0-3 zikloa doakoa izanen dela datorren ikasturtean, 20.000 eurotik beherako errententzat. Carlos Jimeno Nafarroako gobernuko hezkuntza kontseilariak ostegun honetan iragarri duenez 0-3 urteko zikloa doakoa izango da datorren ikasturtean. Beste lerroburu batean, oroitarazi dute asteburu honetako Iruñako kontzertuak, gaur Kerobia, bihar Gatibu. Eta musika gehiago, Su eta Gar taldeari buruzko Sua komiki liburua aurkeztuko dute gaur Antsoainen. Movistarrek pertsonen bizitza hobetu nahi du. Izan ere, orain, gigabaterainoko zuntza, datu infinituak, eta Movistar gehi futbola izateaz gain, smartphone bat eta Netflix 3 hilabetez izan ditzakezu opari gisa. Hori guztia 125ko deskontuarekin, 4 hilabetez fusion selekzionera pasatzen bazara. Pasa Movistarrera eta ikusi nola bizitza den apur bat hobea. Goazen eguraldiarekin. Gaur ostirala egunaren bigarren partean eguraldia zeharo aldatuko da. Freskatu egingo du eta euritara joko du. Goizean giro epelak jarraipena izango du, hego-mendebaldeko haizea harro ibiliko da eta ostarteak eta hodeiak tartekatuko dira. Arratsaldean fronte hotz bat iritsiko da, haizeak ipar-mendebaldera egingo du, temperaturak jaitsi egingo dira, hodeiak ugaritu eta euria egingo du, ipar partean bereziki. Larun batean, temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira eta orduek aurrera egin ahala ostarteak irekiz joango dira. Goizaldean eta goizean ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da. Hodei dezente agertuko dira eta euri apur bat egingo du, batez ere ipar partean. Gainera, temperaturaren beherakada nabarmena nabarituko dugu. Eguerditik aurrera, haizeak eki osagaira egingo du. Hodeiek gutxitzera egingo dute eta atertzera egingo du, gauean oskarbi geratu arte. Ondorioz, hainbat lekutan temperatura minimoak egunaren amaieran negur daitezke. Igandean, temperaturaren igoera izango dugu izpide, asko igoko da eta maksimoak 20 gradukoak gaindituko dituzte, udaberri giroa gaienduz. Hego ekialdeko haizea ibiliko da, indartuz joango da eta arratsaldean traba egingo du, eta beraz, goizaldea hotzagoa izango den arren, temperatura azkar igoko da. Goizean goiz lainoa agertuko da, baina gainerako orduetan giroa eguzkitsua izango da, hodei batzuekin. Bueno, eta gaur goizean Mikel Mundinanorekin gaude. Egun on, Mikel. Egun on, bai. Bera Sare Nafarroako arduraduna da eta gaur goizean hartu du hemen xoko bat, bere agenda estu horretan gurekin egoteko, beraz, mil esker alde horretatik. Deitu zenuten, Mikel, atzo elkartaratze bat, eta gaur ere naski badituzue elkarretaratze gehiago, larriki dauden presoak etxera lelopean. Bueno, zergatik deitu duzuen orain elkarretaratze hori? Bueno, apirilaren 7an nolabait ere betetzen delako edo ospatzen delako nolabait esateko osasunaren nazioarteko eguna, ez? Orduan, azkeneko urtetan hori baliatu izan dugu guk, nolabait espetxean larriki gaixo diren euskal presoen egoera gogora ekartzeko eta bide batez baita ere beraien askatasuna eskatzeko, ez? Gaixotasun larriak dituzten heinean, espetxea eta gaixotasuna batera ezina direlako eta nolabait ere askatasun hori aldarrikatzeko, mobilizazio ezberdinak egin ditugu bai atzo eta bai gaur eginen dira, bai Nafarroan eta bai Euskal Herrian, ez? Gehien bat Nafarroan kontzentrazioak egin ziren larriki gaixo dauden presoen guneetan, hau da Iruñerrian, Sakanan eta Lesakan, eta Euskal Herrian baita ere, Euskal Herrian barna baita ere, larriki gaixori dauden herrietan egin ziren mobilizazioa.
Ados. Eta, bueno, sartu aitzinetik, pixket, zuek landu zenuten edukian edo zuen aldarrietan, galdetu nahi nizun, zer modu joan ziren, bueno, sentsazionak, atzo? Ondo, azkenean gure helburua zen, hori, kalean ikusaraztea eta baita ere, mobilizazioaren bidez eta sare sozialetan eta eragitea, ez? Eta nolabait ere azaltzea momentu honetan zein den euskal presoen egoera, larriki gaixo diren euskal presoen egoera zein den, eta hori erdigunean jartzea, ez? Orduan erdigunean jartzeko mobilizazioiek ondo joan ziren, hemengo parlamentu aurreko mobilizazioa ere bai, goizean izanagatik eta jende dexente bildu zen, eta erantzunarekin pozik. Halako elkarretaratzeketa izaten dute bere eragina, zure ustez, Mikel, jartzen du behintzat agendan, ez dela, kontu hau. Eta nik uste gure zeregina ere badela, sareren zeregina ere badela herri aktibazio hori, ez? Eta kalean ateratzearen hori, eta azken batean gure lana egiten dugunean, norabide ezberdinetan egiten dugu, ez? Azkenean adostasunak eta harremanak eta garatu behar dira instituzio, sindikatu, eragile ezberdinekin, baina kalean egoera hauek salatzea eta kalean soluzioak aldarrikatzea guretzako oso garrantzitsua da, ez? Eta orduan, beharrezkoa dira, eta gainera jarraitu beharko dugu egiten. Olakoak ere bai, badaudelako oraindikan konpondu beharreko hainbat eta hainbat kontu. Ez zuzen ere, hortaz galdetuko dizut orain, preso gaixoen aldarria aspaldikoa da, galdetu nahi dizut, egoera nolakoa den orain, eta ea zergatik den salagarria, ez, egoera hau. Guk baita ere, kontutan igual, kontestuan pixka jartzeagi, kontutan hartu behar duguna da baita ere, COVID-19 ondoriozko egoera ez egonkor edo ez ohiko batean bizi garela oraindik, ez? Espetxetan areta gehiago oraindik, ez? Eta gainera esan behar dena da, horregatik edo, etorri zaigun honengatik ero, osasunak eta nolabait ere osasungintzak garrantzi berezi hartu dutela, ez? Eta, azken batean osasun baldintzak eta gaitzen hartatzeek eta guzti horiek garrantzi berezia hartu dutela, ez? Eta guk horregatik preso daudenen osasuna ere erdigunean jarri nahi dugu, ez? Horregatik atzo bezalako egunak, ez? Zergatik diogu hori, azken batean euskal presoei ezartzen zaien salbuespenezko espetxe politikak nolabait ere eragin zuzena baduelako preso dagoen pertsonaren osasunean, ez? Ez egonkortasunak, arazo psikologikoak, antsietateak, harremanak garatzeko arazoak, sortzen dituztelako, ez? Orduan, guk uste dugu horretara garrantzitsua dela egoera horiek salatzea, eta bide batez, larriki gaixo diren presoen askatasuna aldarrikatzea, ez? Eta hori egin genuen atzo, eta kontutan hartuta, lehen esan dudan bezala, osasunaren nazioarteko eguna dela baliatuz, bi aldarrikapen horiek, ez? Alde batetik, euskal presoi ezartzen zaien salbuespenezko espetxe politika maitzaren garrantzia azpimarratzea, eta bestaldetik, larriki gaixo diren presoak etxean egon behar dutela aldarrikatzeko erabili genuen atzoko eguna, ez? Salbuespen politika horrek nola eragiten du gaixotasunen edo osasunaren kasu horretan, zehazki? Modu ezberdinetan, ez esan dugun bezala azkenean urruntzeak berak dakarren bakardade horrek, zigorraren luzapenak, edota ia bizi osorako zigor luzen ezartunak ere, edo 3. gradura igarotzeko edo baimenak lortzeko dituzten ezintasunak momentu honetan, blokeo horiek azkenean eragin zuzena daukate presoen osasunean, ez? Eta, datu batzuk emateatik, uste dut lehen galdetu didazula, baina momentu honetan 19 dira gaixotasun larriak dituzten euskal presoak, 19 horietatik 11 espetxean daude, 2. graduan espetxean daude, oraindikan bateon bat urrundua, Euskal Herriko espetxetatik urrundua, eta gainontzeko 8ak, nolabait ere, Aitameni bezalako zentro itxietan daude, ez? Urrats batzuk eman dira preso horiekin, eta 19 horietatik 8 zentro Aitameni bezalako zentro itxi horietan daude momentu horietan, ez? Adierazten duena da, ez bakarrik hori, ez? Datu gehiago aipatu gaitezke nolabait ere adierazten dutenak espetxea eta gaixotasuna batera ezina direla, eta baita ere espetxeak azkenean osasunaren garapen horretan sortzen dituen oztopoak, ez? Esan dezakegu kolektiboan ere bai preso asko daudela ja urte asko eramaten dituztenak espetxean, ez? Datu batzuk emateagatik, momentu honetan kolektiboaren ia 200 preso horietatik, 22 presok 20 urte eramate dituzte espetxean, ez? 31 presok 20 urte baino gehiago, 11 presok 25 urte baino gehiago,
eta 4 presok 30 urte baino gehiago, ez? Eta adinari dagokionean ere bai, kolektiboa pixkanaka gero eta zarrago egiten ari da, ez? 9 presok 70 urte baino gehiago dauzkate, 8 presok 75 urte baino gehiago, eta 20 presok 30 urte baino gehiago, ez? Dauzkate, ez? Orduan bataz besteko adina ere bai, 50, 58 urtekoa da, ez? Bueno, honek adierazten du, faktore guzti hauek eragin zuzena daukatela presoaren osasunaren egoera horretan, eta gaixotasuna etortzen baldin bada olako egoera batean, ondorioak ere larria direla, azken batean espetxea ez dagoelako prestatuta gaixotasun bati aurre egiten. Mikel, ez dakit gaixotasun larri horiek, horietaz zerbait gehiago erratan diguzun, zein motakoak dira, nolako kasuak dira, ez dakit minbizia kasuak edo izan daitezken. Denetari dira. Kasuistika ezberdina dira eta denetari daude, baina arazo psikologiko larriak dituzten presoa daude, bihotzeko arazoak dituztenak, minbiziak, hainbat eta hainbat dira, ez? Baina egia esan, 19 horien gaixotasunak larriak dira, horregatik ditugu zerrendatuak, eta horregatik nolabait ere egiten dugu 19 horien aldeko, askatasunen aldeko aldarri hori, ez? Gaixotasunak larria direlako, eta benetan, espetxea eta gaixotasuna ez direlako batera ezinak, ez direlako bateragarriak, eta nolabait ere gaixotasun larria daukan preso batek, bere familiako eta bere ingurune eta bere konfiantzazko medikuaren inguruan egin barko liokelako aurre gaixotasuna. Gauza ongi ulertzeko, Mikel, kontua da, haiek preso sozialak izango balira, salbuespen egoera egongo ez balitz, orduan presoiek izango luketela bertze eskubide bat, bertze tratamendu bat? Bai, hori ari gara esaten, ez dugu esaten gainontzeko preso sozialen egoera ona denik, ez da gutxiago ere, azken batean espetxeak ez daude, gainera ikusi dugu pandemia momentu hauetan ere bai, zein egoeretan dauden espetxeak, pandemeri aurre egiteko ere bai, gehiago isolatu dituztela presoak, familiarekin, bisitak, harremana guzti horiek nolabait ere blokeatu egin dituztela pandemiari aurre egiteko aitzakiapean, baina azkenan egin dutena da espetxea gehiago isolatu eta espetxea gehiago itxi, ez? Orduan, lehen esan duguna, egia da, gaixo diren euskal presoen kasuan, salbuespena dela preso horiek jasaten ari duten neurria nolabait. Gaixotasunari aurre egiteko aukera murriztuz, bertukoen babesa lehen aipatu dudan bezala, ez? Bertukoen babes hori gabe, bizi baldintza duinak edota konfiantzazko medikuen jarraipena ez izateak, azkenean horrek salbuespen egoera batean jartzen du gaixo dagoen euskal presoa, eta zuk esan duzun bezala, lege arruntaren aplikazioak, larriki gaixo diren presoak etxean egotea albideratuko lukela ezin dugu baztu, eta nolait ere euren gaitza era ahalik eta egokienean hartatzeko aukera izango lukete etxean izango luketena, ez? Nolabait ere, gaixotasuna berau gainditzeko helburuarekin, ez? Eta horrela egin beharko luke baita ere Espainiar gobernuak, baina egia da, azkeneko urtetan estatuaren jokabidea izan duena da, gaixotasun larria izanik, mantendu egin dituztela espetxean preso horiek, kasik hil arte, ez? Hildako bat, zait asko gustatzen esateko modua, baina hildako bat gainetik kentzeko ardura bakarrik ikusi duenean askatu du gobernuak gaixorik zegoen presoa, ez? Horrek adierazten du gordintasuna eta adierazten du baita ere ze salbuespen neurrienpean bizi diran momentu honetan euskal presoa. Pentsatzen dut, Mikel, kontu hauetan solastea Espainiar estatuan nahiko komplikatua dela, ez? Eremu arrotza izanen da gauza hauetan solasteko, edo nola dago kontuan? Gehien bat ez dut uste, gehien bat pixkanaka ari dira alde horretatik ere bai urratsak ematen, ez? Kontua da, badaudela sektore batzuk, salbuespena nolabait ere indargabetzeko lan horretan oztopoak eta blokeoak jarri nahi dituztenak, ez? Eta gero igual aipatuko dugu, baina Audientzi Nazionalaren jokabidea eta beste hainbat sektoren jokabideak ere bai oztopatu egiten du guzti honi, egoera honi, soluzio bat ematea, ez? Baina, nik uste dute oso argigarria dela eta oso evidentea dela espetxeak eta gaixotasunak ez dutela inungo, ez direla bateragarriak eta benetan gaixo dagoen preso batek, gaixo dagoen pertsona batek, espetxean egonda gaixo dagoen pertsona batek,
eskubidea daukala, osasunerako eskubidea daukala, eta beraz, bere gaixotasuna espetxetik kanpo egin behar duela. Uste dut, ez dela zaila ulertzekoa, edozeinek ulertu daiteke Euskal Herrian, eta ulertu daiteke Espainian, kontua da gero horri, eta momentu honetan Euskal presoi egiten zaien erabilpen politikoaren ondorioz, salbuespen horrek oraindikan mantentzen dela eta irauten duela luzaroan, ez? Arriskuan jarriz azkenean gaixotasun larria dituzten pertsonen bizitza. Hori da. Azken erran duzu, ez, egiten dela erabilpen politiko bat honena, etxerateko kideek berriki erran dute, adierazi dute, gogaituta daudela salbuespen egoera hori martxan segitzeko bilatzen diren eskusekin, ez? Auzitegi Nazionalak, Mikel, hori da, aitzakiak besterik ez ditu honekin segitzeko? Bai, aitzakia eta intentzionalitate politikoa handi bat, ez? Azkenean, elkarbizitzaren alde hemen ematen ari diren aurrera urrats guztiak oztopatzeko eta blokeatzeko intentzio garbia daukat Audientzia Nazionalak, ez? Eta zuk esan duzu bezala, etxerateko kideek lehengo gunean aipatzen zutena, ez? Euskal preso politikoek onurak lortu dituztela diotenak gezurretan ari dira, ez? Eta gezurra esaten dute, salbuespen neurririk inoiz etzaiela aplikatu esaten duten guzti horiek, ez? Hori gezurra da. Urteak daramatzagu, Euskal presoak urteak daramatzate salbuespenezko neurri horiek jasaten, sufritzen eta ondorio larriekin gainera, ez? Eta, azkenean, uste dugu, eskubideetaz hitz egiten ari garela, modu interesatuan eta mendekuz presoei ukatzen zaizkien eskubidea direla, eta datu adierazgarri batzuk, lehen zuk zenionaren hildotik, ez? Urtebete baino gutxiagoan, espetxe zaintzako epaileak eta Audientzia Nazionalako lehenengo sekzioak 34 presoei dagozkien 71 irtera baimen ukatu dituzte, ez? Eta gehiago, ez, datu adierazgarri gehiago, 168 preso baimenekin kalera ateratzen egon beharko lukete momentu honetan lege arrunta aplikatu ezkero, ez? Baina momentu honetan horietatik bakarrik 22 baino ez daude kalera ateratzen. Eta hau barkatu, Mikel, nola justifikatzen dute? Justifikatzen dutena da, eskatzen dituztena da, nolabait ere, nola esango nizuke, egia da, ia 5 urte eramatik dituztela presoek, gaur egun nolabait ere espetxe ibilbide juridikoari bidea edo ekin ziotenetik, eta nolabait ere, beraiek ere, kolektiboak ere bai hartuztuela nolabait ere konponbidearen aldeko eta bizikletatzearen aldeko konpromiso bat, eta etengabeko oztopo lasterketa batean bihurtu dela, ez? Azkenean, lehenik gerturatzeko, gero orain irtera baimenak eskatzeko, orain 3. graduak eskatzeko, eta azkenik baldintzapeko askatasunak eskatzeko, ez? Azkenean, etzaile lege aplikatzen, eta hori nabarmena da, ez? Eta hori ikusten aitzakia zein da, azken batean, baimenak ukatzeko aitzakia zein da, legeak kontemplatzen ez dituen beste eskaera batzukin jolasten dutelako, ez? Azkenean, legeak ez dituen eskatzen eskari horiek ere egiten dituztelako. Eta esan behar duguna da, preso horiek baldintza guztiak betetzen dituztela, momentu honetan, esaten ari garen neurrian, kalean egoteko, ez? Datu gehiago ere esan daitezke, ez? Esan dut 168 preso egon beharko liratezkeela baimenekin momentu honetan. Baina 122 presok 3. graduan egon beharko lukete lege arrunta aplikatu ezkero. Eta momentu honetan 14 baino ez daude, ez? Eta gehiago ere bai, 51 presok baldintzapeko askatasunean egon beharko lukete zigorraren 3 laurdenak beteta dauzkatelako. Eta momentu honetan soilik 6 lortu dute hori, ez? Horrek esan nahi duena da berriz ere, eta berriz diot, ez? Gauza bada, espetxe bakoitzako tratamentu juntak preso horren aldeko nolabaiteko erabakia hartzen du, eta Audientzia Nazionala da, Espainiako Audientzia Nazionala da, hori blokeatu egiten duena, ez? Hau da, espetxe bakoitzako tratamentu juntak ezagutzen du preso bakoitzaren garapena, eta ezagutzen du zein den bere bilakaera nolabait esateko, espetxe horretako junta tratamentuak onartzen dizkio preso horri baimenak, onartzen dizkio inkluso 3. graduak, eta Audientzia Nazionala bere jarrera politiko mendekati horrekin, atzera botatzen ditu ematen ari diren baimen horiek, ez? Horrek, ez badu argi adierazten salbuespenean oinarritutako neurri batzuenpean daudela euskal presoak, esango dira. Eta zuen aburuz, sareten aburuz, horrek presoei ekartzen dien kalte psikologiko eta osasun kalte horietatik
Gain, honek ekartzen duena da elkar bizitza oztopatzea, ez? Ez ditu ematen hemen irtenbiderik. Dudarik gabe, gu beti esaten ari gara, elkarbizitzarako eta bakerako bide horretan, urte guzti hauetan zehar gatazka sortu dituen ondorio guztiak itxi egin behar direla. Ez da hori guztiak itxi egin behar direla. Eta elkarbizitzarako eta bakerako bide horretan lehentasunezkoa dela presoen korapiloa askatzea. Eta ez inungo privilegiorik eskatuta presoentzako baizik. Eta legea aplikatuta, legea eskuan eta legea aplikatuta momentu honetan urrats nabarmenak eman daitezke elkarbizitza horren bidean. Ez? Eta uste dugu, olako jarrera oztopatzaileek hori blokeatzea dutela helburua. Eta guk argi daukagu, guk jarraitu behar dugula, legeak berak hala esaten duelako, inungo privilegiorik ez dugulako eskatzen, eta azken batean herri honetan elkarbizitza eraikitzeko garrantzitsua eta lehentasunezkoa delako sufrimendu garaiak atzean utzi, eta inkluso hori ez, nola bitere eraiki elkarbizitza bat nun atzean utziko dituen garai bateko sufrimendu garaiak, ez? Edo nolarik ere, Mikel, azken, hilabete hauetan ikusi ditugu hurbildu direla zenbait preso, ez dakit, berri onak direla kontsideratzen dituen sarek. Dudarik gabe urrats garrantzitsuak eman dira 2 urte hauetan, eta hori balioan jarri behar da, ez? Esan behar duguna da, oraindik bukatu ez baldin bada ere, erabat amaitu ez baldin bada ere, baina urrunketarekin amaitzen ari garela, gaur egun Euskal presoen kolektiboaren 70% bat, oker ez baldin banago, Euskal Herriko espetxetan dago, hori bada urrats garrantzitsu bat, gaur egun ere bai preso guztiak 2. graduan daude, orain dela gutxi arte presoen gehiengoa lehenengo graduan zegoen eta ez zeukan inongo aukerarik etxerako bide hori nolabait ere garatu ahal izateko, 2. graduan bai, baina momentu honetan gertatzen ari dena da 2. gradu horretan oztopatzen ari zaiela edo blokeatzen ari zaiela presoei aurrera jarraitzeko bide hori, ez? Baimenak ukatuz, 3. graduak ukatuz, baldintzapeko askatasunak ukatuz, ez? Hor dago momentu honetan klabea, edo hor jarri behar dugu momentu honetan fokoa, ez? Berriz diot, legea aplikatuko balitz, momentu honetan preso kolektiboaren 90% gora, modu batean edo bestean kalea zapaltzen egongo litzateke, ez? Bai baimenekin, kondenaren erdia beteta dutelako, bai 3. graduarekin, kondenaren 3 laurdenak beteta dauzkatelako, eta baita ere baldintzapeko askatasunekin, ez? Orduan, horrek adierazten du, borondate politikoa egongo balitz, hemen asko aurreratu dezakegula elkarbizitza eta bakearen bide horretan, ez? Eta guk, hori azpimarratu behar dugu, eta horren alde lan egin behar dugu. Bukatu baino lehen, Mikel, galdetu nahi nizun, orai berriki ezagutu dugu, atera diren berri horiek 13 sumarioaren adira, ez? Eta hor, atera diren sententzien arabera, 7 urte eta erdi eta 3 urte bitarteko kartzela zigorrak zarri dira, etako kide izateaz leporatuak. Ez dakit, sareren postura zein den kontu honen aurrean. Beste astakeri bat, ez? Azkenean, epaia salatu beharreko gauza bat da, iraganean kokatzen gaituen sententzie bat da, 4 abokatuen aurkako sorgin eiza berri baten aurrean gaude, eta lehen esan dudan, epaia lekuz kanpo dago, kontutan hartuta eta desagertu zela 10 urte pasatu direnean, eta ez bakarrik hori, ez? Prozesu osoan dauden irregulartasunak, tortura salaketak dauden prozesu guztiak nolabait ere baliogabeak izan beharko ziren momentu honetan, ez? Eta oraindikan oinarritzen dira torturetan ateratako nolabait ere deklarazioak, Euskal Herritarrak zigortzeko, ez? Guk uste dugu horrelako sententziak dagoeneko gaindituta egon beharko liratezkeela, beste etapa batzuetara eramaten gaituztela, eta nolabait ere ez dela onargarria, ez? Elkarbizitzara doan herri batek behin eta berriro olako erasoak jasatea, ez? Gogorazi nahi dugu gainera, zigortu dituzten 4 abokatu hauek, azkenean haien lana egiteagatik zigortu dituztela, ez? Pertsona guztiek daukagu defendatu izateko eskubidea, eta hauek egin dutena orain arte izan dut da Euskal presoen eskubideen aldeko lana, ez? Orduan, guk egoera epai hau salatu egiten dugu, eta nolabait ere jendeari baita ere hori salatzea gonbidatzen dugu, eta
zentzu horretan asteburu honetan, bai Bilbon eta bai Donostian, sententzia horren kontrako mobilizazioak eginen dira. Ez orduan, bertan parte hartzera ere eskatuko genioke jendeari. Hortxe, Mikel Mundinanoren hitzak, bera sareko Nafarroko arduraduna da, mila esker honiz gaur izan gurekin egoteagatik, hortxen bere gonbitak, mobilizazioetan parte hartzeko. Eskerrik asko zuei. Eta ikus ditzagun orain, Iruñerriko udaletako albisteak. Atarrabiarekin hasiko gara. Gazte Bizi Plus udaberria 2022 deialdia egin dute. Izen emateak eta ordainketak apirilaren 8-tik 12 arte. Atarrabiako Markiet udal kirol instalazioetako sukalde industrialeko makineria instalatu eta martxan jartzea parte hartzeko eskaerak bihar arte irekita. Guatemalan emakumea izatea erakusketa Atarrabiako kultur etxeko jolean. Miatxin elkartearen argazki erakusketa izanen da kultur etxeko jolean egongo den ikusgai erakusketan martxoaren 31-tik apirilaren 28-ra. Apirilaren 30 arte Mauritania Corazon Minero Ruben Dominguezen argazki erakusketa. Mauritania esklabotza ezeztatu zuten azken herrialdea izan zen, 1981. Natur baliabide handiak ditu, baina aldi berean bizi kalitaterik txarrenetakoa munduan, Nazio Batuek prestaturiko giza garapenaren indizearen arabera. Apirilaren 28-tik 30-ra bitarteko astean, Zizur Nagusiko udalak abiadura kontrolatzeko kanpaina bat egingo du herri barruko bideetan. Kanpaina herriko bide nagusietan zein bigarren mailakoetan egingo da. Udalak bere bide publikoetan abiadura murriztea du helburu, eta hori funtsezkoa da bide publikoaren erabiltzaile guztien segurtasuna bermatzeko. Eta bukatzeko Iruñea. Gaur hortzirala, 9:00 gutxitan, Doloretako Ama Birjina San Lorenzo elizatik katedralera eramango da. Bakearen eta karitatearen hermandadeko kofradiakideek eramango dute, pasabideak kale nagusitik, San Saturninotik, udaletxe plazatik, merkaderesetatik eta kuriatik izanen da. Katedralera iritsitakoan irudia ikusgai egongo da. Ehozketa santuaren prozesioan parte hartu arte, segizioa osatzen duten urratsen segizioarekin batera. Prozesioaren amaieran, 10:30, Doloretako Ama Birjina San Lorenzo elizako kanperara itzuliko da. Hau da, urte osoan zehar, bakardadearen Andre Mariaren irudia duen elizara. Ostiral santuko prozesioa euria dela eta bertan behera geratzen bada, irudia San Lorenzora itzuliko dute, segizioak 8:30. Gaur, Felix Rey Gorosti Naturzientzien elkarteko kideak munduko parkeari buruzko sarrera hitzaldia emango du. Felix Reyk lan original bat argitaratu du, non zuhaitz bakoitzari buruzko informazioa ikus dezakegun, bere izena, gazteleraz, euskaraz, botanikaz, argazkietan ikusi daitekena, eta baita egan egin ere. Google Earth aplikazioaren aukerak erabiltzen ditu lanak. Hitzaldian tresna erabilgarri hori erabiltzen eraketsiko da. Gazteen etxeak ostiraletako jarduerarik ohikoenetako bat eskaintzen du, karaokea. Karaoke klasikoaz gain, bertan parte hartzen dutenek nahi dituzten abestiak abestu ahal izango dituzte, konbinatzen diren jolasak tartekatuko dira, hala nola, tienes la palabra eta beste batzuk. Apirilaren 9 irekiko ditu ateak San Bartolome Fortina, aste santuko oporraldiak eskaintzen duten denbora aprobetxatuz. Hiriko gotorlekuak interpretatzeko zentro honek modu interaktiboan eskaintzen du harresiak eta harresiak osatzen dituzten elementuak ezagutzeko behar den informazio guztia.
eta hiriaren gotorleku plazaren estatusa azaltzen du, mendeetan zehar Iruñaren bilakaeran eta estatusean eragin handia izan duena. Iruñeako musika sakratuaren jaialdiak 4 kontzertu eskainiko ditu datorren asteartera arte. Iruñeako Ganbera abesbatza, Nordic Voices, Abesbatzen Federazioa eta Iruñeko Sinfonieta taldeen eskutik. Ostiralean eta larunbatean, Aita Karmeldarren elizan, Deskalzos kaleko 32. zenbakian, arratsaldeko 8:00 aurrera. Hispanika Versio Lamentatio Consolation errezitaldiak izango dira, eta sarrera doakoa izango da lekua bete arte. Igandean eta asteartean ordu berean, Iruñeko udalaren proposamen hau Baluarte Auditorium eramango da. Eta Hilarion Eslavaren Miserare handia eta Lakrima Herrerum eszenikatuko dituzte. Eta bigarren elkarrizketa honetan Angel Rekalerekin gaude, bera Navarraldeko kidea da. Mil esker etortzeagatik, Angel, goiz honetan. Eskerrik asko zuei. Izan zenituzten duela gutxi jardunaldi horiek Hernanin, Amaiurreko 800. urte hurren horren harira eta horretaz solasteko etorri gara. Bueno, ez dakit nola joan ziren jardunaldi horiek, ongi egon ziren, zer moduz, sentsazio? Bueno, sentsazioa han bertan arrakastarena. Hori, arrakasta izan zen, jenden aldetik, ponentzian aldetik, oso giro ona eta hori ez. Ez dakit nola esan. Gai honekin, ez dakit, debate baterako edo jardunaldi baterako ez dakit ematen duen. Baina pensatu genuen, aurten, 500. urte horrena dela, gauza asko egingo direla. Egin hasi direla ja egiten eta hori, eta egingo direla oraindik gehiago, ez? Eta igual informazioa neurri baten badago, baina igual ez horren beste Amaiurren zentzua esan nahia, ez? Ze balore daukan guretzat, eta orduan hori jorratu nahi genuen. Nola ulertzen dugun, nola interpretatzen dugun Amaiurren gertatu zena, ez? Guretzat ze balio daukan eta hori, ez? Eta horregatik gogo eta hori egin nahi genuen. Orduan, ze egin genuen? Nolabaiteko eskema. Alde batetik, alde objektiboa, zientifikoa, historialarien ekarpena, eta bigarrena subjektiboa, interpretazioa, baloreak, olako gogoeta, ez? Bi alde hauek, ez? Ere bizkat eguneratzen, ez? Pentsatzen dut, hausnarketa horrekin. Hori da, lehendabizi, ze gertatu zen, objektiboki, alden neurrian, eta bigarrena nola interpretatzen, nola baloratzen dugun, gure perspektibatik, gaurkotasunetik eta etorkizunerako, ez? Eta nire ustez, arrakasta izan genuen, itzela. Jende asko bildu ginen, alde batetik, 100 persona, 100 baino gehiago ziren. Gure prebizioa zen, pixkat gutxiago, zen gure giroan, gure taldean, elkartzea igual, 60 persona, gero 80 azken binean, konturatu ginen, ginen 100 karpetekin, dena banatu ziren, eta gero bazkaria eta hori neurri baten, problema ez, moldatu ginen, baina bai, presentzia aldetik, jendearen presentzia, izan zen indikadore bat, ez? Baina gero ere ekarpenak oso argiak izan ziren, egon ziren ponenteak oso hizlari onak, bazeukaten bere lana nahiko jorratuta eta hori, eta alde desberdinak jorratu genuen, eta asko gustatu zitzaigun pilo bat. Erran duzu, 4 ordu pasa egon zinetela ponentzia horietako batean, edo? Pasa. Egia esan, hasi ginen 9 tarditan, lehen musika pixka batekin, etorri zitzaigun Navarraldeko kide bat, musikoa dena, Aingeru Gorrotxategik, eta bera landu ditu olako kanta batzuk, eta han egin zuen pixka girotzeko, eta hori hasi eran. Baina berehala, Jose Luis Orella, aurkezle bezala, bera izan zen horko zuzendari akademikoa eta hori, eta sartu gintun hitzaldian. Eta lehendabiziko ekarpenak izan ziren hori, historialariena, zentzu hortan, ze gertatu zen, eta hori. Adibidez, Idoia Arrieta egin zuen olako azterketa, historiografikoa, ez garai hartan, nola kokatzen ginen, eta bar, eta berak niri asko gustatu zitzaidan bere ekarpena, nahiko teoriko izan zen, ez? Esan ez,
badago debate bat historiografikoa mundu mailan, eta da, Erdi Aroa noiz amaitzen den, eta aro modernoa noiz hasten den, modernitatea eta bueno, batzuk esaten dute, bueno, Amerika deskubritu zenean, bueno, entre comillas, egia da, kriston aldaketa izan zen mundu mailan. Beste batzuk berriz esaten dute, Bizantzio, Konstantinopla, turkoek irabazi konkistatu zutenean, nolabait, holako aldaketa sortu zela Europan eta orduan amaitu zen hori, ez? Bueno, badaude beste batzuk, Luterok Biblia itzuli zuenean, eta badaude holako interpretazio desberdinak. Eta Idoiarrieta egin zuen bat oso egokia, nire ustez, horren arte esan ez dena, eta da, guretzat, Erdi Aroa amaitu zen Nafarroako konkistarekin, 1512. Ze ordun Erdi Aroko erresuma galdu zen, apurtu zen, desagertu, eta berriz, eta egia da koinziditzen duela nolabaiteko modernizazio batekin, eta izan zen, Catalina de Foixek egindako olako aldaketak modernizatu zuen erresuma, aterazun gerretatik eta bere konfliktoetatik eta hori, eta nahiko egina zeukanean, etorri zen Gaztela eta Fernando Katoliko deitutakoak, eta konkistatu zuen, eta guretzat izan zen kriston desastrea, eta hortik aurrera sartu ginen imperioen dinamikan, gerran eta barta. Beraz, erraten da, guretzat bukatu zela hor Erdi Aroa, ez? Baina koinziditzen du ere bai, eskala mundu mailan edo Europako mailan eskala. Hori dago goeta, ez? Beste tokitan, igual izan daitezke bestelako zirkunstantziak, gure zirkunstantziak hauek dira. Eta hori garbi izan behar du, ze horrek ematen dizu interpretatzeko datu oso zehatza eta oso klabea, ez? Eta zentzu hortan, hori jarretzen baita ere Elkanoren mundu jira eta hori sartu zuen hortan, imperioen dinamika, eta bueno, oso aberatsa izan zen. Baina bestelako ponentziak askoz gehiago zentratu ziren Amaiurreko konkista, konfliktoa, adibidez Iñaki Sagredok esaten zuen, Nafarroak ez zen estatu handia eta ez zeukan ejertzito propioa. Eta orduan nola defenditzen zen? Ze defentsa zeukan? Gaztelu pila, gazteluak ziren toki guztietan kokatuta eta sistema defensibo horrekin hori zen bere estrategia, ez? Gerrilla moduko zerbait, ez? Hori da, ez? Eta hori zen nolabaiteko sustengoa edo nolabaiteko infrastruktura. Esaten zuen, hori konkistatzaileentzat hori kriston arazoa zen, eta horregatik jun ziren gazteluen kontra. Eta kontestu hortan ulertu behar da Amaiurren kokapena, papera eta barrez. Zentu hortan, klabe desberdinak, baina, eman ziguten, nolabaiteko poliedroa, eta, gero, konkistaren kontestuan, Amaiurrek ze papera jokatu zuen, hasieran zen bigarren mailako gaztelu txikia eta hori, baina, karo, espainolentzat, kokatzen zen Frantziako mugan, guretzat zen Lapurdi euskaldunen arteko gaztelu bat, pasabide bat, besteik ez. Baina espainolentzat berriz toki estrategikoa. Eta orduan kriston gaztelutzarra egin zuten. Horregatik, Nafarrek hori berreskuratu zutenean, eta hango gotortu zirenean, espainolentzat hori zen toki oso problematiko eta oso estrategikoa. Eta horregatik jun ziren bere armada guztiarekin. Hori izan zen debatea, eta dato asko, eta historialdetik oso aberatsa izan zen, ez? Bigarren fasea izan zen gehiago debaterrena, eta hor sartuko gineak beste debate baten, memoria aldetik guk nola baloratzen dugun, ze interpretatzen dugun, eta hori ez. Eta bai, hori beste fase baten, ez dakit nola esan, batek adibidez planteatu zuen, ez? Gaur egun, eta ikusten dugu, errelatoa daukagun honai, ez? Dena da relatoa. Eta jendeak arazoen aurrean kokatzen da, posizionatzen da errelato horien bitartez. Nola idazten duten, nola asimilatzen duten, nola interpretatzen duten, eta horren arabera, hau ona da, hau txarra da, hau gaiztoa, honen alde, eta nere fedea, eta bar, ez? Eta, Euskaldunok hori izan dugu, adibidez, konkista garaian, Fernandok lortu zituen, aitasan duen aldetik bulak, eta bar, ez? Gaur egun jarraitzen dugu, ez gara sartuko gaur egungo errelatokin, baina errelato hortan, Euskaldunentzat, Nafarrentzat,
Amaiur oso importante da, oso esanguratsua da. Ze nolabaiteko desmentidua edo berak bakarrik bere historiarekin esaten du nola izan zen, ze gertatu zen, ze violentziakin gertatu zen, nola kendu ziguten gure estadu propioa, eta hor berriz Nafarrak nola hil arte defendatu zuten, borrokatu zuten, eta gauza klabe asko hor agertzen dira. Eta zentzu hortan oso importante da hori berreskuratzea. Ze adierazten digu nola izan da gure historia, eta zenbat gezur esan diguten, eta barrez. Hori alde hortatik oso interesante izan zen. Aipatu duzu errelatoaren garrantzia. Amaiurko kasuan, aipatzen duzu gainera Navarraldeko artikulu batean, ea zergatik ez duen hori Nafarroko orokorren eskuinak eta bertze kultura espainolago horrek edo nabarristagoak hori aldarrikatu, ez? Zergatik gertatzen da hori? Azkenean, bertze errelato horiek, ez? Nabarristek erraten altzuten, hori izan zen Nafarren hito bat, ez? Nafarren harro egoteko momentu bat, baina ez da hala izan. Eta lotu da, ez? Errelatoa lotu da, ez dakit erran gehiago euskal komunitatearekin, ezkerrarekin, ze gertatu da hor errelatorrekin? Oso galdera ona. Nire ustez hain zuzen horregatik da adierazgarria esanguratsua, ez? Badakizu, garai baten hori olako memoria berreskuratu zela, batez ere kanpionek, Iturralde Suite eta hauekek, eta hor jarri zuten monolito bat. Eta 1521an, bomba bat jarri zuten, eta txikitu, kriston bomba jarri zioten. Egin eta 5 urtetara. Bai. Zergatik, oso inkomodo delako Espainiarrentzat edo ez dakit hori esatea igual gehiago da, Beamondarren ondorengoentzat, ez? Hain zuzen horregatik, beraientzako horiek Nafar gaiztoak izan zirelako, ze beren proiektuen kontra joan ziren, ez? Badago, olako joera, olako linea aldetik, nolaiteko gorrotoa, mito edo erreferentzia honen aurka, ez? Eta arrazoia hori da. Hori oso ondo adierazten zuen honek, Peio Monteano bere azalpenean esaten zuen hori, ez? Amaiurren, Nafarra zeuden. Lehenago egon ziren frantsesak, aliatuak, eta hor, azken finean gerra internazionala izan zen, eta mota askotako agenteak eta borrokalariak izan ziren. Baina azken finean zen Nafarroko gerra. Eta interesatuenak Nafarrak. Eta orduan, guzti hori gertatu zenean, bestelako aliatuak alde egin zuten. Eta hor gelditu ziren bakarrak Nafarrak izan ziren. Eta orduan, zeintzuk etorri ziren? Etorri zirenak espainolak izan ziren. Orduan, barrun defendatzen gelditu zirenak izan zen, estadua hil arte defendatu zuten Nafarrak. Eta besteak konkistatzaileak ziren, imperialistak, imperialak, edo nahi dezun moduan, baina espainolak. Horregatik, hor ikusten da kontrasana. Gure herrian gertatu den, olako kontrasan historikoa, militarra, eta konkista, baina modu, ez dakit, nolabait, esan, larrugorritan nolabait esateagatik, ez? Hor adierazten da, hemen konkista bat izan zela, eta Nafarrek ez zutela nahi. Bazeukaten, esaten da estadua, baina hori neurri baten abstrakzioa da. Bazeukaten bere bizimodua, bere hizkuntza, bere herria, bere familia, bere lurraldea eta hori, ez? Eta beste batzuk etorri ziren eta konkistatzaileak ziren. Zu pentsatzen zarela, ez dakit, indio-amerikano eta etortzen direla, ez dakit, kolono jankiak eta hori. Desesperazioa da. Beste daukate indarra eta zure bizitza, zure familia galtzen duzu. Hori da, konkista bat. Eta hor, agerian jartzen da, gelditzen da Amaiurren errelatoan. Horregatik oso inkomodo eta oso, ez dakit, gorrota handia diote, eta horregatik ez dute errebindikatzen. Igual, horregakoa bai, hori gertatu zen, eta hor Nafarrak Frankoen kontra, bale ez, horrez, guk funtsean daukagun kontrasana agerian jartzen da. Egin zen dituzten zuek topaketa horiek Hernanin, jardunaldi hauek, orain ere, hurrengo astean hain zuzen ere, barkatu, Hernai gazte taldeak, egingo du Nafarroa zutik, 800. urte hurrena aldarrikatuko du, eta hau da, Euskal Herri mailako kolektibo bat. Ez dakit erraten alden Amaiur Euskaldunen gaztelua da?
Bai. Hori da hain zuzen, hor agertu zen ondoriotako bat. Eta guretzat oso importantea. Azken finean zergatik, esan dizunagatik, Amaiurren defendatzen dena da Nafarroako estadua, independentzia, hori euskaldun guztiena da. Zentzu hortan ulertu behar da, Nafarroako historia euskaldunentzat, osea, euskaldunak hemen daude Nafarroa neurri baten, ez da gaurko Nafarroa gehiago izan da, ez? Baina azken finean Nafarroa izan da estadua. Eta guretzat da, gure etnia, gure herria, gure kulturaren, ez dakit, maila gorena hor kokatzen delako, estado baten. Gu, plan hortan, ginen, danesak, edo italianoak, edo frantsesak, edo zen, osea, mundu mailan kokatuta gaunden Nafar bezala. Euskaldunak Nafar bezala, hori zen gure estadua. Hori kendu ziguten dena, eta ikusi dugu, hizkuntza, gure kargoak, gure instituzioak, gure foruak, gure legeak, hor kendu ziguten. Lehenago, gu geneukan guztia, hor hartzen du maila gorena, eta hori galtzean, hori defendatzen duzu gure kultura, gure herria, gure dana. Horregatik, ez da bakarrik, adibidez, nun lehen aipatu deguna, ez, Luterorena. Luterok, bera, alemana zan, eta momento baten, itzulizun Biblia latinetik alemanierra. Euskaraz, noiz eginda antzeko zeo zer? Nafarroan, estadua zeukaten, eta bere egizatzen. Gure hizkuntzan egingo dugu gauza bera. Biblia, kaso hortan ez ginen ailegatu, baina testamentu berria itzuli zen euskarara. Hori ezen egin Bizkaian Gaztela zela, edo Amoroton, edo Baionan, zergatik? Botere politikoa, instituzioak, dirua ez zeukatelako horretarako. Ez zen proiektu politiko bat, Nafarroan bai. Eta hori egin zuen gainera, Nafarroko erreginak. Horregatik. Horri ikusten da ze garrantzia dauka, olako egitura juridiko-politikoa, instituzionala izatea. Mundu mailan, baina baita ere, barrura begira. Hori da klabea, eta zentzu hortan, euskaldunentzat hori da gure maila gorena. Eta orduan, han defendatu zutena da denen estadua. Naiz eta ni Amoroton bizi. Nire erreferentzia, euskera eta hori mantendu da, estadua izan degulako. Eta nun, zoritxarrez, azkenean bakarrik Nafarroan, ez? Nafarroa, gaurko Nafarroan. Baina, lehenago ez, lehenago Nafarroa gehiago zen. Baina hori geltzen ere junginen. Pentsatut, Angel, hau galdera tipikoa dela beti egingo dutena, baino Albako dukeak erabili zituen Araba eta Gipuzkoako tropak konkistarako. Bilatzen da horrekin apurtzea, ez? Pentsatzen dut Euskadi eta Nafarroako lotura hori. Hori garbi da. Esaten dezuna da errelatoaren beste manipulazio bat, ez? Toki guztietan erabili dira, joan gaitezke Mexikora. Mexikora Hernán Cortés eta hauek joan ziren, eta ziren, soldado espainol gutxi, milaka batzuk, ez? Eta berriz, konkistatu zuten, Imperio Inka, Azteka, dena, nola, erabili zituzten, hango jendea erabili, baina poterea beraiek eskuratu zuten, oso garbi, Hor ere badago manipulazio osea, garbi. Hori alde batetik garbi. Baina gero bigarren aldetik nik esango nuke, batzutan adarra jotzen izaten dugun hori, olako debatetan esaten dezuna. Gipuzkoak konkistatu zuten Nafarroa, eta orduan ze jarri zuten bere hizkuntza, ez? Euskera jarri zuten Nafarroan, ez? Eta bere kapitalidadea jarri zuten Donostien, ez? Edo Tolosan garai hartan, ez? Edo jarri zuten bere karguak, Gipuzkoak jarri zuten Nafarroan. Ez. Agian, erabiliko zituzten, tropa bezala, ez, karne de cañón esaten den bezala, ez? Baina karguak ekarri zuten, Duke de Nájera, Albako dukea, ez dakiz eta hori, ez? Eta dirua Madriderako, eta poterea, beraiek, eta hori garbi izan da gaur arte. Osea, poterea gauza bera gertatu zen 36ko gerran. Reketeak, erabiliak izan ziren, Baskongadetako jenden kontra, herrien kontra, instituzioen kontra, ez? Erreketeak irabazi zuten gerra? Ez, barkatu, gixajo batzuk izan ziren, gixajo pantero batzuk, erabili zituzten karne de cañón gisa, eta gero, bere herrira, etorri prebenda batzuk, baina iso eta karlistak hor desagertu ziren, egin zuten aberiagatik. Beraiek ez zuten ezer irabazi zuten Franco, beti bezala. Gogo eta hori izan behar dugu. Beti erabili gaituzte batzuk besteen kontra. Hori ez badaukagu garbi, nola baz.
Hortxen, Angel Rekalderen hausnarketak, galdetu nahi zut bakarrik, ixteko, alba da hola, modu labur batean gazte batek ulertzeko, zergatik badu zentzua 500 urteren ondotik aldarrikatzea Amaiurko gaztelua? Nik esango nuke, gauza asko daude esateko, ez? Eta, klabe batzuk bota dira, ez? Baina etorkizuna izan nahi baduzu, jakin behar duzun zein dan etorkizun horren sujetoa. Nork egiten du etorkizuna? Zein da zure gizartea? Zein da zure herria? Edo hori garbi duzu, edo ez. Eta, karo, zure herria baldin bada, adibidez, orain ikusten duguna, Rusia eta ezakizet, imperio bat, jai dugu. Berriz, zu garbi baldin baduzu, zu daukazula zure herria, zure familia, zure kontestua, zure hizkuntza, zure kultura eta dana, eta etorkizunean, hau da nire etorkizuna, ez? Hoi da nire proiektua. Nork egin behar du nire herria? Horri ikusten da. Nire ustez, gu historian, herri bezala izan dugu kontinuidade bat. Edo hori ezagutzen dugu eta errekonozitu eta defendatzen dugu, edo bestela, gea, munduko ziudadanoak eta beti mangoneatuko gaituzte alde guztietatik. Hori da, ez dago beste debaterik. Beste tokitan, garbi daukate, zu bazoaz, baita ere beste kolonia batzuetara, Argentina, Mexiko, Filipinas, horiek Espainia izan dira. Jakin, zer izan nahi dute gaur egun Espainiarekin? Distantzia, batez ere distantzia. Guk, oraindik puntu hortara ez llegatu, baina, nire ustez, gogoeta hori garbi izan da. Zeintzuk gean, zein izan da gure historia, eta herri bezala, etorkizunerako, zer nahi dugu. Hori da. Hortxen, Angel Rekalderen konklusioak, bera Navarraldeko kidea da, mil esker gaur goizean gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei holako aukera emateagatik. Lana egiten dugu eta plazaratu behar dugu eta laguntza ematen dugu zen. Eta guk eskertzen dugu ere bai. Ondo. Mil esker gaur ere magazinean egoteagatik, asteburuana pasatu eta astelenean ikusiko gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.